dela. Marimutur honi tiraka, gaur elkarrezketa politikoan, Maialen Iriarte, Euskal Herria Bilduren eleduna Gasteizko Legebiltzarrean, eta lehendakari gaia ere bai. Iriarte Andrea, egunon? Kaixo, egunon guztioi. Atzo Arnaldo irentzun genion, ez? Nahiko lukeela posizio bateratu bat izan, Kataluniako independentistekin, baita Galiziakoekin ere, eta orain badakigu Eskerra Republikana ezezkoan dagoela. Euskal Herria Bildu orain arte abstentzioan egonda. Boto hori aldatuko da Madrilen? Bueno, guk saiakera bat egingo dugu, Euskal Herriko alderdiekin eta Lotxa Denmarrekoekin lanean ari gara, emendakin bat adosteko, eta mozorrotuta egon den, baina gero eta gehiago jausten ari zaion 155 ezkutu hau argitan uzteko, eta herri gisara funtzionatu ahal izateko, ez da, herri honek gure herriak erakutsi du badakiela garaitzailetan erantzuten, baditugu erramintak horretarako, eta batez ere pandemia horrek erakutsi badu zerbait da, txikitik eta gertutik eman behar zaiola erantzuna eraginkorra izango baldin bada. Uste dut Euskal Herria Bildu malgua izan dela, eskuzabala izan dela, beraz Espainiako gobernuak mugitu egin behar du. Zuek esan duzuen bezala gaurtik biharrera gauza asko aldatu daitezke, iritzi asko aldatu daitezke, eta gu horretan saiatuko gara lanean, herri bezala beste erantzun bat ematen Espainiako gobernuaren aurrean, eta herri bezala erantzuten hemen ere. Nik uste dut Kataluniak eta Euskal Herriak pisua handia dutela, eta Katalunia eta Euskal Herriak gabe oso zain honek ban eta laborean ere. Eta ze keino espero duzu Espainiako gobernuaren aldetik, Sánchezen gobernuaren aldetik, aginte bakarra hor dago, ez, izpide handia eman duena, hori desagertuko dela ez dirudi, momentuz behintzat, bestela ze keino egin lezake Sánchezek? Keinoak egin ditzakenak da, hain zuzen ere, bere esku dagoen guztia, autonomia bakoitzaren esku uzten hasi, eta gure eskumenak baliatzen hasi, herritarrei erantzuna emateko. Izan ere, du alderdi independentista bat gara etza, eta estatu bat nahi dugu, baina herri honetan badira beste sentsibilitate batzuk, behin eta berriro apustu egiten dutenak autonomia gehiagoren alde. Zergatik egiten dute autonomia gehiagoren aldeko apustua? Herritarrak hobeto zaintzeko izango da, ezta? Hau oso momentu berezia da, salbuespenezko egoera bat, eta inoiz baino gehiago herritarrak zaindu behar dituguna. Horregatik behar ditugu erraminta guztiak eskutan, herritarrak hobeto zaintzeko. Eta berriro diot, pandemia honek zerbait erakutsi baldin badu da, txikitik eta gertutik askoz ere erantzun egokiagoa eman dakiokegula. Ikuspuntu guztietatik, bai ikuspuntu sanitariotik, bai ekonomiaren ikuspuntutik, eta baita zaintzaren ikuspuntutik. Uste dut, pandemia honek galdera batzuk utzi dizkigula, eta jakin behar dugula galdera horiei nola erantzun. Eta orain arteko erantzunek agian ez dutela balio. Beraz, nik argudioak baino ez ditut ikusten, Pedro Sánchezek bere jarrera aldatu, eta bestera batera funtzionatzen hasteko. Orduan, abia puntura etorrita, eta hasierako kontura etorrita, botoaren kontura etorrita, ikusirik Eskerra Republikana kontrako botoa emateko asmoz dabilela, ikusirik aginte bakarra desagertzeko modua badagoela, Sánchezek keinu hori egin lezakela, ikusirik kogobernantzarako dekretu bat ere plazaratu dutela, asteburu honetan bertan. EH Bilduren botoa ez erraldatzea ezpada kontrakoa izango da, eta pauso ematen baldin badu Pedro Sánchezek abstentzio izango da? Ikusiko dugu datozen horretan zer gertatzen den, eta horren arabera arituko gara. Beti aritu izan gara arduraz, beti aritu izan gara malgu eta eskuzabal, eta gauzak aldatzen baldin badira, gure botoak horri erantzungo dio. Ikusiko dugu zer gertatzen den, eman ditzaizkiogun geratzen diren ordu hauei negoziatzeko eta hitz egiteko aukera. Negoziatzeko, hitz egiteko elkarrizketaz lankidetzaz ari gara, baina gara egunkaren irakorri dizut asteburu honetan, Iñaki Iriondo egin dizu elkarrizketa batean, 2019ko aurrekontu ez geroztik, lehendakariaren deirik ez duzula jaso. Zuk, testuinguru honi ze esplikazio ikusten diozu, jakina da, alde batek bere berso izango da, besteak ere, baina ze ari da gertatzen harreman horretan, ez? Esan behar dizut aurretik ere nik lehendakariarekin harreman fluidorik ez nuela, ez da? Lehendakariarekin legealdi honetan 3 aldiz egon naiz, eta 2 aldiz nik deituta izan da. Eta nik ulertzen dut, oposizioko lehenengo indarra izan da, badirela zenbait kontu, elkarrizketan eduki beharko genituzkenak, ez da? Elkarrizketa jarraitu batean
uste dut danak ari garela herrigintzan, bakoitzak bere ikuspuntutik eta bakoitzak bere ekarpenak eginaz, eta normala izango litzatekeela harreman hori nahikoa, bazakite malgua eta erreza izatea. Pandemia honetan ere ez naudeitu, behin eta berriro erantzun dudan kontu hau izan da, bi aldiz bildu naiz lehendakariarekin, bietan izan da hauteskunde inguruan hitz egiteko, eta nik askotan ere buruari galdetzen diodana da, ez da nik zer egingo nukeen, nik uste dut era honetako egoera batean, deituko nukela oposizio guztia, eta eseriko nukeela mai baten bueltan, eta esango niekela edo galdetuko niekela izue nola egingo dugu hau, nola egingo diogu aurre herri bezala daukagun arazo honi, ez da, hori momentu honetan, baina beste momentu batzutan ere, beste horren beste, ez da, uste dut badirela gaiak herri bezala aritzekoak, eta oposizioko alderdiekin nolabaiteko harreman errez bat behar dutenak, ez da gertatu. Lehendakaria Sánchezi eskatzen dio elkarrizketa hori, beraz, autonomia erkidegoan oposizioari ez dio eskaintzen? Ez dio eskaintzen, esaten dizudan bezala bi aldiz batu baitu, eta bietan gainera hauteskunde ez hitz egiteko izan da, begira azkena bildu ginean joan den astean, deseskalatze plan baten eskema bat eman zigun, eta nik galdetu nionea ekarpenak egiteko ote zen, besteak beste iruditzen zaidalako momentuan mahai gainean jartzea deseskalatze plana, iritzirik ere ezin dezula eman, ez? Normalena zatekeela, 48 ordu lehenago du izatea guk plan hori, baina senionea ekarpenak egin zitezken, edo eztabaiderako zan, edo zertarako zan, ez? Eta esan zidan, ekarpenak egin nahi baldin badizkiozu, ekarpenak nik egin dizkiot lehendakariari, astebete lehenago eman nion Euskal Herria Bilduren deseskalatze plana, hor badago ekarpen bat, baina ni prest nago gainera nire ekarpena, bere ekarpena, eta guztion ekarpenaren artean aztertu eta ze deseskalatzen den honekiena eta egingo dugun eztabaidatzea normalena irudituko litzaidake, oinarrizkoena irudituko litzaidake. Eta, beste gauza batzuk ere bai, ezta, osasun txostenaren inguruan, oso galdera gutxi egin ahal izan izkion eman zizkigun osasun txostenaren inguruan, beti ere hauteskundeak uztailean egiteko helburu horrekin, galdera batzuk neuzkanik, oso gutxi erantzun zitzaizkidan, eta iruditzen zait, daudela galdera asko erantzun beharrekoak, eta gainera herri bezala erantzun beharrekoak. Ikuste dut krisi honetatik gauza batzuk ikasi behar ditugula, ezta, eta dira, beste galdera batzuk ditugu, beste erantzun batzuk eman behar ditugu, eta nire ustez oso importantea da, begirada kolektibo bat, erantzun komun bat emateko ditugun arazo hauei guztiei, eta arazo handiak ditugu bat, pandemiak oraindik mahai gainean jartzen ari zaizkigunak, beste alde batetik erantzun premiazkoak behar ditugu momentu honetan oso egoera larriak pasatzen ari diran enpresa txiki, autonomo eta erreskatatu behar diren familian inguruan eta baditugu erramintak arlo batzutan gehiago beharko genituzteke, lan eta enplegurako adibidez, baina baditugu erramintak zaintzarako, zaintzak uste dut galdera asko eta oso sakonak utzi dizkigula krisi honetan, eta uste dut guztion artean erantzun beharreko erantzunak direla, galderak direla. Horretarako iriartzen dira, elkarrezketa foroak behar dira, eta egituratuak alde neurrean, ez? Eta horietan honena, ziurrenik, parlamentoa bere izango da, Gasteizko Legebiltzarra bere izango da, baina desegin da dago, denok dakigun egoera batean gaudelako, eta gainera egoera hori ere luzatzen ari denez, ez? Ez da zentzuzkoena izango ahalik eta azkarren egitea, osasun bermez beti ere, baina ahalik eta azkarren egitea hauteskunde horiek, ostegunean egon zineten horri buruz hizketan, baina ez dirudi Bilduren asmoa uztailean egitea denik, agian irailean, bestela udabrera joango inateko hori izan zigun Erkoreka bozeramaileak hemen, zein da datarik honean, noiz hauteskunde horiek, bereziki, foro horiek eratze aldera ere bai? Hori Erkoreka bozeramaileak esan zuen, guk uste dugu legealdia ez dela amaitu eta legealdiaren barruan oraindik ere hauteskundeak egin daitezkela. Ego Euskal Herrian egoera zail bat bizi izan dugu, eta Euskal Autonomia Erkidegoan ere bai. Hauteskundeak deitzen baldin badituzte, Euskal Herria Bildu prest dago, hauteskunde horietarako lehenengo militantetik hasi, eta ni neronira arte. Baina uste dut badauzkagula orain, egin beharreko lan batzuk, hau da, batetik, gertatutakoaren ebaluazio batekin. Deseskalatzeak lehenengo fase honetan nola funtzionatu duen eta ze ondorio izango dituen ikusi. Test gehiago egiten hasiko gara, test masiboak egitea da helburua, nola egingo dugu, ze planen arabera. Brote berri bat baldin badaukagu nola arituko gara, nola hasiko dira eskolak lanean datorren irailean, nola erantzungo dute dendari txikiek, negozio txikiek, autonomoek lehenengo kolpe honen ostean. Erantzun ditzagun
gauza horiek, lagundu ditzagun persona horiek, badauzkagu eta erramientak eta badauzkagu eta bideak aurrekontuen bitartez eta abar txoke planak egiteko. Hori ezagututa, osasun txosten bat egin dezagun, ez Jaurlaritzak ekarri diguna bezalakoa, galdera bati erantzuten ziona, hau da, uztailean egin daitezke hauteskundeak, aztertu ditzagun, begiratu ditzagun beste modelo batzuk, ikusi ditzagun, uztailean egin daitezken, abuztuan egin daitezken, irailean egin daitezken, eta horren arabera, badauzkagu hilabete batzuk oraindik ere pixka bat zentratzeko gertatu zaigun hau guztia, shoka handi bat izan dugu gizarte gisara, erantzun asko dauzkagu emateko, premiazko erantzun asko daude emateko, kokatu dezagun ongi hori, eta hori ongi kokatuta guazen hauteskunde batzuk egitera. Uste dut, galdera asko dauzkagula erantzuteko, inorratzean utzi gabe egin beharreko bide bat dela hau, oraintxe langabeziaren datuak entzun ditugu, ezta? Langabeziaren datu hauek uzten gaituzte oso egoera, zail batean, uste dut, enpleguaren mailan ere lan egin behar dugula, kalitatekozko enplegua sortuz, politika aktiboak eta pasiboak eskuratuz, lanbideren funtzionamendua behingoz, hobetuz, egiturazko prekarietateari buelta bat emanez, emakumeak lehen tokian jarri, horregatik uste dut zentzu honetan politika feministak oso presente egon behar dutela, oso eraldatzaileak direlako per se, eta hortaz aparte, ezin dulako gertatu berriro ere onelako krisi baten ostean betikoek ordaintzea krisiaren ondorioak eta hortan tartean beti emakumeak eta beti gazteak aurkitzen ditugu, ezta? Beraz, nik uste dut badauzkagula aurretikako lan batzuk egin dezakegula hilabete hauetan lan horren eta plan jakin batzun garatzea eta gero irailean uda amaieran egin ditzakela hauteskunde horiek. Beraz, horrela ikusten dugu. Iraila aukera moduan, aukera hona litzateke, uztaila ezak, baina iraila bai. Guk uste dugu estazionalki birusak goraberak izan baldin baditzake ere, irailak Euskal Herrian eguraldiaren ingurutik ez duela aldaketa handirik ekartzen. Ordan iruditzen zaigu, uda amaiera izan daitekeela momentu egoki bat, aurretik plan horiek danak burutuak baldin badauzkagu eta aztertuak baldin badauzkagu, ez da, nik uste dut premiazkoak direla, ekonomian premiazkoak diren bezala, esan dizudan bezala, txoke plan bat egiteaz aparte enpresa autonomo eta familiak erreskatatzeko plan bat uste dut hasi beharko genukeela epe ertain, epe luzeko erantzunak ere pentsatzen, ez da, eta zentzu horretan 2008ko aurrekontuak berrere egititzeko proposamen bat landu dugu guk, zorpetze politika berri bat aztertu beharko genuke, egonkortasun legea bertan bera ustea eskatuz, gastu araua malgutuz, estatuarekin kontzertu ekonomikoa eskaintzen dituen bide guztiak hortxe dauzkagu, Europako diru laguntzen kudeaketa zuzena egiteko ere, lan bat egin genezake Espainiako estatuarekin hori adostu alizateko, hori ere kontzertuaren bidez egin genezaken zerbait da, ekonomia berraktibatzeko funts berezi baten premia ikusten dugu, eta zentzu horretan Euskal aurrezkiaren ekarpena sakontzea beharrezko iruditzen zaigu, zerga politika berri bat, eztabaida publiko bat egitea gai honen inguruan, uste gauza asko dauzkagula, batzuk ezingo ditugu momentu honetan egin, gure apustua da beharra handienean eta egoera zailenean dauden pertsonei erantzuna emateak, ni egunero biltzen naiz herri honetako eragile ezberdinekin, dendariak direla, negozio ezberdinak dituztenak direla, eskolak direla, eta guztiek daukaten preokupazioa da, nola irekiko dut, nola hasiko naiz, nola hasiko datorren kurtsoa, nola organizatuko gara, ezaiogun horri erantzun bat, jarri gaitezen mai baten inguruan horri erantzun bat emateko prestatu dezagun egoera hori, eta gero joango gera bozetara, ni oso bozak egite zalea naiz, uste dut demokrazian sakuntzen dela, eta bozak egiteko zalea naiz 4 urtero bai, baina baita beste hainbat gauzaren inguruan galdetzeko, baina uste dut, badaukagula denbora legealdiaren barruan, legea inolaz ere mugitu gabe, gizarteak ere xok egoera bat jasan duela, eta horiek guztiak kontutan hartuta legealdiaren barruan egin genitzakeela gauzak egoki, kontuan izan da gainera legealdia eten zuela lehendakariak berak, baina urrira arte iristen zegoela lasai. Uste dut, erantzunak eman, ikusi pandemiak zer nolako evoluzioa duen, deseskalatzeak zer dakarren, eta horren arabera,
egin ditzakegula hauteskundeak legealdiaren barruan. Egia esan, hauteskunde horretik ere makina bat etxeko lan jarri dizkiguzu, dizkiozu klase politikoari, bada esan atzetik zerrena duta, esan dute, aurretik ere badira lanak egiteko EH Bilduren ustez. Bai, nire buruari ere jartzen dizkiodan lanak, ez dizkio klase politikoari jartzen, hau da, ni EH Bildukoek bozkatu naute, baina nik nire burua herri ordezkari sentitzen dut, eta herri ordezkari nahi zenean nik egiten ditudan politikak egiten ditut, ahalik eta herritar gehiena zaintzeko eta ahalik eta herritar gehiena bazterrean ez usteko, uste dut, badauzkagula arrisku batzuk ere herri honetan bi mailako gizarte bat egiteko, ezta? Eta orduan uste dut oso serio hartu behar diogula gai horri ere. Uste dut pandemia honek ere argi-argitan utzi duela, zer dan garrantzitsua eta zer ez dan, eta uste dut adibidez osasungintza publiko indartsu bat izatea oso garrantzitsua dela, eta zaintza, jendea zaindu behar dugu. Adinetako erresidentziatako egoera oso gogorra izan da, zaurgarritasuna handienean dauden pertsonak dira, euren etxea da, ez dira ospitale batzuk, euren etxea da. Uste dut lehendik ere diru-sarrera bermatzeko errentaren inguruan eztabaida sakon bat pendiente geneukala, premiazkoa da. Orduan, nik uste dut badauzkagula hainbat gauza, datuak ere badauzkagu, Europar Batasuneko beste herri batzuekiko, baina inbertsio txikiagoa egiten dugu politika hauetan, eta hori ez dira Euskal Herria Bilduk, azkena kalderatu diren txosten nagusienek orkestrarena ikusi dut eta gaindegiarena gainetik irakurri dut, baina antzeko datuak jasotzen dituzte, ezta? Baditugu erramintak, jakin dugu orain baino lehenago herri bezala erantzuten, baina erantzun dezagun herri bezala. Eta zalantzarik ez, ereduen aldaketarako ere momentu izango den hori ere mai gainean dagoen beste gai nagusitako bat izango da hemendik aurrera ere, eta hauteskunde kanpaina ere horri buruz asko hitz egingo dugu egiten denean jakina. Maialen Iriarte, Euskal Herria Bilduren lehendakari gaia. Eskerrik asko beste bat arte. Eskerrik asko, egunon. Iriarte bai, egunon. Hauxe beraz, Iriarte Andreak.